50 urte ziztu bizian pasatu zaizkit, amets bat baliz bezala. Bizkitartean, urtero bezala, einara lagunekin itzultzen nintzela, arrano handia gure herritik doi bat urruntzera zioala zirudien. Plazako haritzak hostuak berritzen ez ari zituela, musikari eta dantzariok honen itzalpean topo egiten genuen beti bezala. Gure lauburuari bi adar zuzendu genizkion, baina beste biak nola lotu eta ze aldetara biratu ez ginen guztiak ados. Ez tabaiden ondotik lagun batzu joan zitzaizkigun, pauso berriak asmatu eta beste nunbaiten obratuko zituztelakoan. Horiekola, gau eskoletako klaseetan abiatu nintzen ni. Euskara ikasten eta besteak, beste lagunak, antzerki tailerrak jarraitzen, alaitasuna erabiliz, elaitasuna aurkituko zutelakoan. Laster, aldizkari, zine, kantagintza berri, literatura, liburutegi, etnoikerketa, hitzaldi eta abar, euskal bideetatik bazioaztela jakin genuen. Lehen kantari emanaldia antolatu zen orduan Portugaleten, eta jarraian lehenengo nazioarteko folklore festivala aurkeztu genuen. Eta gu, elai-alaikook beti dantzan. Euskal dantza gehiago eskainiaz, musika tresna herrikoiak ezberdinak eta guzik ikasi eta erabiliaz, euskal dantzaren erroetara hurbildu nahi genuen. Baserristar sustraiak ikertu eta kaletaron kulturarekin lotu. Behin, Juan Antonio Urbeltz folklorista eta koreografoarekin topo egin genuen. Eta geroago, Donostiako argia dantzari taldeko lagunekin aritu ginen gure errepertorioa berritzen aritu ginen lanian. Gure programa berrian, Nafarroako eaurtako neskean dantza genuen hori Axuri Beltza deitutakoa. Dantza kantatu hori Juan Antonio eta Marian bere Andreak Jaurrita herrian jaso eta lagun batzui esker berpiztu zuten. Eta behin Portugaletera etorri zitzaigun. Ondotik, elai-alaiko maisu eta dantzariok Zaraizu Ibarko Jaurrita herrian antxe ibiliginen bertako niskei beren dantza herrikoi bir moldatuaren urratsak irakasten. Dantza hau biziki gustatzen zait, batez ere neska dantzarien irudiagatik. Txaketa, gona luze, zapetak, oro beltzak eta dotoreak, papo hori gorriska, zinta floka buruatzean eta iletrezatuak bizkarrean behera. Bai, dantzari hauek elaitxoriaren irudia daukate. Eta ainara dantza herriko plaza erdian dantzatzen dakite. Bai, egia esan denok elgarrekin ametsederrik egin eta burutu egin dugu. Hainbat eta hainbat urtetan, 50 urtez.